jarraituko dugu Esnebeltza taldearen euskaraz bizi nahi dut kantuarekin eta taldekidek esan digute gainera euren ikuskizuna oraindik gurasoek osorik ez dutela ikusi eta sorpresa izango dela eurendako. Ea ba, sorpresa hori gustukoa den, seguru baietz. Txalo bero bat eurendako. Apa kuadrilla. Gau eta egun euskaraz bizitzen dut, eta jazalera egin dezakitzu. Euskaraz bizitzen nahi dut gortzean bizit, eta ametan dute maila da baitzit. Ezera lanean, lanera launatean, ezera joatean, eta hoean zartean. Egin ginen bizitzaren zabez, norrazuna eta izaira gore. Oso ondo, neskak! Txalo beroa, bai! Aurrera, atorri nirekin! Zer moduz, ondo? Bai, ez da? Bueno, entzaiotatik pixkat urduri etorri ziren neskatxo hauek. Esaten zuten nahi pixkat erdi purdi zegoela, baina bueno, ondo ja, ez? Bai. Bai, aste honetan zehar ze asko entzaiatu duzu edo, zer? Bai. Bai? Seguro, ez dakit ni, eh? Bai. Hortik farreak entzuten ditut, así que... Bai? Bai. Bale, eta kanta zer moduz? Kanta ikasteko ondo? Basen egiten ja horretik edo ez? Bai. Bai. Ah, bueno, posu zondo, orduan. Eta klasean ere ensaiatu duzu edo ez? Bai. Bai. Aha, ez dakit nik, eh? Hortik farreak entzuten ditut. Bueno, ala ere oso ondo atera da, eh, neskak? Bai, ogara gure azkenengo taldearen bila, bai? Primeran erik, bat txalo bero bat hauen dako. Txalo bero bat, bai, guazen. Primeran egin dutelako.